Grabatzen ari garen unean, arratsaldeko 6-etatik 2 minutu igaro diren honetan, Agirrek eta Espositok Sorian jokatu duten Lauterdiko B serie txapelketako A multzoko lehen jardunaldiko lehen norgehiagokaren analisia egingo dugu. Asier Agirre zen favorito eta pronostikoak bete egin ditu 22 eta 8 irabazi ostean. Agirrek lehenengo norgehiagoka zuen gaurkoa Lauterdiko B serie txapelketan, Espositok berriz bigarrena izan ere lehengoan lekun berrin jokatu behar izan zuen Aingeru de la Fuenteren aurka eta bertan 22 eta 20 irabazi zion. Partida hasieratik Asier Agirre oso ongi sartu da, lehendabiziko saketik jada asko asmatu du eta horren ondorioz 5-2 aurreratu da. Egia esan hor sakean ikeragarri asmatu du, Esposito ezin dominatzera pasa zebilen, erabat defentsan aritu behar izan du eta Agirre oso praktiko eta oso kontzentratuta jokatzen ikusi dugu. Gero hor, 8-2 aurreratu denean ikusi dugu nola Espositok pixka bat markagailua edo partida berdintzea lortu duen, ez? Hor saketik asko asmatu du, Esposito sakatzaile handia da, hori gauza jakina da, baina saketik asko asmatu du eta gero errematera ere erabaki hortasun handiarekin joan dabila, eta bestela botez jartzen zenean ere Agirreri pilota gaiztoa ipintzen zion. 5 eta 8 joan da, baina gero 12 eta 5 aurreratu da berriz ere Asier Agirre. Hor jada sake hartu duenean jaun eta jabe izan da, asko asmatu du, era guztietako tantoak egin ditu ezker gantxoaren bitartez. Esposito behin eta berriz defentsan egotera behartu zitxokoan ere, eta hor inspirazio eta distira handiko uneak izan ditu Asier Agirrek, eta horrek erabat kondenatu Esposito. Gainera 12 eta 5-eko alde horrek oso ukituta utzi du astigartarra, eta horren ondorioz urrengo 6 tantoak ere urrengo etenaldira artekoak Agirrek egin ditu, berdin jarraitu du, sakeak oso ongi ateraz, Esposito gainera pixkanaka pilotak galtzen ere hasi da. Hor saiatzen zen Agirreri airea kentzen eta zabalean apur bat luze jokatzen eta bizi, baina ez zuen lortzen. Gainera tantoaren ekimena eskuratzen zuenean ere Agirrek ikeragarrizko defentsa erakutsi du, beste behin ere hori ez da gauza berria, eta azkenerako horixe izan da emaitza, 22 eta 8, gero hor beste pare bat sake on egin ditu, baina jada ordurako berandu zen partidari buelta emateko, eta honen bestez Asier Agirrek lehendabiziko puntua eskuratu du, gainera tantoa beraxe oso ona etorkizunerako, eta Odei Espositorentzat berriz tantoa beraxe oso kaskarra gaurkoa, -14koa hain zuzen ere. Hauxe beraz esan beharrekoa, urrengoan gehiago izango duzue, bitartean ondo izan, agur.